zutik langilea, zutik emakumea. Gaur, 1922ko urtarrilaren 23an, hemen, Deustuko Riberako 58an, Artiatzeko langileak zera adierazi nahi dugu. Ez ditugula onartuko, Artiatz jaunak inposatu nahi dizkigun 9 orduko lanaldia. Ezta ere, jasotzen dugun jornal lotsagarria. Horregatik, langilegoa elkartu, eta argi eta garbi esan nahi diogu. 8 orduko lanaldia eta soldata duinak nahi ditugula, edo bestela grebara joango garela. Iván. Está grabando.
mundutik sinergia izena lortu dugu gaurkoan. Profesionalok eta zeuek herritarrok hemen elkarlanean. Eta orain, zuzenean zuek, zuen etxetara guk gala badekogu hemen, bihar goizeko 8:00 hemen eukina zaituztegu. Beste grabaketa garrantzitsu bat dekogu. Yolanda Gonzalezen bizitza eta gogoratu, atretxo arduraduna bai, plazan kokatuko dugula eskenatoki nagusia. Etzera danok. Mila esker, congratulations! Lutsa? Esan zein eguten lana bai musutru, baina lutsa hori da. Hori oso guan itzartuta guztiz. Bai. Galderrek badaki, esan gendun agian, ez duzuen nahiko izan, Gaskariarekin, por la feiz egin dugula dana. Lutsa eta lutsa! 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 Lutsa eta lutsa!